aurretik, oza, 18 juli aurretik giroa zen herri baten giroa. Nazionalista, komunista, sozialista, este karlista, oza, bizitzez diran bere taldetan, bere reuniokin, bere abertzaletasuna batzuk agertzen erabatea, beste erabatea. Bai, batzuk karlistak eta beste nazionalistak eta boto alabiltze zituenak ebai eta bieldetakok. Nire etxean zegoen giroa, karlista giroa, por dios, por la patria, hierrei, lucha, no, no, ez da, ez da, ez da, ez da, abertzale etxean, gora Euskadi, darantaran. Zeon tema, nazionalistak eta karlistak, batzuk gire eta zera zirkulua zenen. Beti alkar ikusi zin da, lehen launa gitzen, da, jo, politikan, kantoko hartzen ziren, ez zuen amore ematen alkarrekin, eta egun dago sesta ibil izan hemen da. Hemengo gerra hori izan zen, anaiak anaien aurka, errazikin egu izan hemen. Naparrak etorri zin gerra ematea, zehatik egan estelatik egan, eta azken kompainik, hiru kompainia eta hemen ziren, da bat etorri zen, hemen zaldi geldea. Da beste etorri zen, beraileko gainea, horrea. Bai. Leitzaletik, mendiz? Gerra hemen dela eta naparra ba hemen zituzela eta... Oizien karlistak esatzen ziren, naparra sartu ziren? Jendea bildurt nintzen, ikusten zuen bazetorrela eta gerra. Tolosan hierra mendi papelera bazen. Papeleratako sirenak hasi ziren. Amona, lehengo gerrate ezaututako azan gure amona asua, neska euskara zela esatzen zuen, da. Ez dakizue zer den gerra, ez dakizue zer den gerra. Gerra egin dure zitzaion, zer da gerra esaten gendun gu? Zer da gerra, amata, zer da gerra. Haur natron bat dure ziren, gorrik josat ziren. Gorrik, zain hori? Alde horre, zekok, ezkerrako. Napar ahi kontraikea? Hombre, ahi, honea altza ez duzen, hemen goi kontraikea. Eta gerra hasi zala. Hasi ziren kamioak gora eta bera, republikanoak, mentzila. Etxe bili ziren emengo gizon bat, bisemekin, etxe armabila. Kotxe partikularrak nola lehiotik metralita batzukin eta pistolakien batea eta besteak. Asto txar bat egin, ikartzezikien ametrila horak eta honako bomba tiratzeko katxarroi danak. Asto bat egin ikartzezik duen. Eta gu antxe, umeak behira haidi. Tirokaik, eta foikan, pakun, iztenzuen, tiertzen tirua, pakun, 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 eta tiroka, ze tirokea, ze tiroteoa. Ordo ninutzen da eginen, ezken duen pentsatzen, ez zer pasabertzunik, ez dakit, eta, bueno, egon ginen, baina gazki, gerra den bane. Buf, eta lertze ziren, gombak. Bia, bala. Ez zikinen atrebitzen atatzia. Tiroteua eta kainonazua eta... Ze soinue. Erdi-erdin gertatu ginen, erdi-erdin. Baina aldera-erdetik amatzeko, beste-bestetik amatzeko. Batzuk lehabru auskuzetik eta beste gizaskun aldetik. Kainonazuk egual lehaburutik zara, guetxe ondoa. Gizaskun di tiro gazte ziren, da paetan pare hartzen hien lehion paren. Baizpa, gure amazan atako bat dira. Bastartu, bastartu eta... Hortik, honea tiroka. Abioia bomba botatzen. Eta korrika, etxea. Korrika izkutatzen gine etxean da. Oidan azpizatu eta, bueno. Niko abion ikusi nikunik, bate, une alde asatu zen. Zaldi bialde balderri honta. Aik iruinen garratzen ziren, pamplunan. Bamulan garratu eta unea etorri erba bezartzen ziren. Analarko gainotatik amaren, atakatak blablabla. Erba nuen etorri eta bombatia zen da, gu olabe da. Bai, nuen etorri abezela lorra. Iru egitu zituen. Baazan zen da. Eta guzuk aldean, argilik etxan bituzeik, zuik etxan itxeik, argilik ikusizko etorri zizizkitzun, barrua. Eta kontxoliak lehiotan da jarrita, ez tirua sartzeatik. Tropak entorri ziren, naparrak esatzen ziren, nazionala. Ni guatzen naiz, sartu zirenen. Eben, agostun sartu ziren. Agostun. Sartu ziren, eta etortzen ziren da haik esatzen zuen Biba Espainia. Bai,
Aik, etxezpin goitik anbera makurtuta, eskubetakin, biba Espainia otxetxe zuen. Horreketek, sartu ziren helduaine, txapela gorrikin, guardai zibilek, ziren. Da, apaiz bat, rekete bezala, txapela gorrikin da, txotanakin, intzian impresio bat, apaiza, txotanakin da, txapel gorrikin, da, biba Espainia, biba Cristo Rei otxetxe zuen. Eta gehu etxen, loitxe zuen gehu, otorri eta gehu etxen demoa biskaten on ziren. Eta orduan, etorri ziren soldaduk, lota etorri ziren gure etxea. Lau ozta egizia on ziren, bildurra emate zuen, eh? Gambara nahi lota, ez gu, bildurra. Ba, baserritan da. Inor zehatzen, etuen garaien gaina, ez bastuen ez egiten ondo kontentu. Bildurrak egin, ja, batzuk jute ziren, juntzien, egatzea etorri ziren, baina bildurrekin junda, baita. Mendia juntzien, alde intuen, mendia. Haiz hartu zinen, mendia alde intuen da. Tolosatik jende guzti jagoinez, bazi joan. Naparra datoztila eta denak emanetitula eta naparra igaztetzen, bat dena bazi joazten. Ba, hai, bildurrez, bildurrez. Bai, bildurrez. Belaxe Tolosaldea sartu ziren, Leabrutik eta Izaskundik eta baina hor, eta oik sartu zienen, hau, nazionalistak, Jesus, emakume eta gizunan nagin behar izatu zen asko, aldein. Aldeino, gorde eostakin nola intzien. Nazionalistak, kontzien, karo, haik aldein zuen, da, oi, haen, zeuden, kontzejalak, ayuntamentuan da, haidi, emate zien, bueno, eurra emate zien. Nire eta Frantzia aldein behar izan duzun. Daiti gabe honginean, bost urtean. Ate juntzan azpeitea, iesi, republikan azan da. Bestela, hor kanpo santuko paetan kontra hori hiltze zituen. Eta hor dut Frantzia juntzan eta nintzitun bost urte. Horreti ba, aldein itxezuen, zozen bildurrekin. Roketa ire bildurra zitzaien. Bildurra, ondo jasen. Noiz nahi hiltze zituen da. Hil, zituen jendia, alako hil indue. Alako bazarrekoa, hil indue. Atxei, etorri eta zituen gaztela Tolosa. Gaztela eta gortzu urte pil zona, eh? Bete aziola gaztela. Eta, handik fuzilatzen, Tolosan fuzilatu bai, eh? Asko, ni juten izan da, kontatzen zituenak. Birien zatorrela txapel gorri jikartu zuen da eman zuen. Da, kabo, gehiago bultik ez. Tolosan apuzilatu zituen. Ez terrezen gabe, ez terrein gabe. Atxe betio guatzen zitzaion. Beak intzion gizona, nolatea zuen. Hiltzea eta apuzilatu intzuen, uste. Ni sei urte. Bestiak hiru urte eta bestia zortzilea bete. Hirua nahi, gehiatu ginen. Nik Tolosan jende asko esaten nik orduan, asko. Eta liburua dauket, ozea, lehen esautzen dituen jende, kartzelan egon dako, eta hil zituenak. Batek, esaten mazun, oi, izan da gizun txarra, eta errin da, horrekin ditu gauza txarrak, eta hil ite zuen, ez da uskeri baten gatik. Ula marzko pasarien. Buu, esan da, bueno, hil ite zituen. Asko, asko hil zituen. Eta hilketak eta gainako nahi zituen guztik, eta gero gerra bukatu da gero zezadik ez. Eta baina hor, Espaini guztien gerra zuen bitartzen hil zituen, baina nahi zituenak. Nik batzen ez, plazatzarrean nola errazetan liburu pinam di bat. Ikurriñak eta zeak, hango zean errazituen. Baten ez, arrastak eman, la republikanoa eta nazionalista nola errazituen. Zilion behar, ez zon bezta remedioik. Remedioik, ez dela eurre. Korritak untzienak, gero etortako larik etxioen batez. Itxe egen barkatuta egin zizkion, nazionalistai, ok, jarri zianen hain zen da. Bando jozuen izan ez, berrogeita sortzi hor dut eta etortzez pari bazen, etxe bari galituko zen, derrak izan izango zela. Ba hoi eta nintortze ziren, hor aurrek aldea juntzien, jende hoik. Lazotxe gieba eta lurretna animalioa zela. Etxe guztuta, etorritako,
Eta esate izut, han etxero, han berriroa ze beharra zean. Eta miserie besteik ez. Mutaman zuen, atei. Gai erteko berroi duro mutaman zuen, handi torri zanen. Da, handi bi hirunea, rekete jantzita, egon behar zula, eta guatxe berroi duro mutaman pena gehiu zin, rekete zin jantzin nahi eta. Xilek, baina, txabela horre jantzita bide behar. Andere inoak eskolakoak eta hilia muztutze zioten. Eta gero ematez taklean ibiltze zioten bueltaka. Udaletxera ekarri eta lotza pasazi Tolosa, Tolosa barrenen. Tolosa barrenen. Plazan dena biztean xeite garri eta berta muztut bilia. Zero muztut hautzi. Ni mierdoi, eh? Eta ematez zioten azeite rezino. Azeite rezino da purga bat. Bexiko diarreitea, hori ematezun. Ikusen nitu, ma, hile moztuta, zero. Hue kasti ondiza. Nik ez auto nitun, ibilitzituenak. Kastolakoak eta euskera kutzu bat zuen zeak. Hua gorra zan? Errak, pasa ze handi eman zu. Ai, tristi ezin gara jaik, Ai, gara tristi ezien oso. Oso gaina. Gerrak, itxena, bakarrik egitea lan mateago. Gazta denbora tristia bezadego. Baina ikusi egin duzen ikaragarrik. Ezin da zin iztu mundu honetan zenba gauza ikusitu ondaz ezea. Baina gazteak ezin du ezin iztu gerra gara jase izan zen. Ikaragarri izan zen.